Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Atal berria eta 2025 dagokionez, azken saioa izan ere urte bukaera hortxe dugu, eta dagoeneko konturatu ez bazineten ere, gabonak ere ate joka ditugu. Eta hain zuzen ere, gabonen bueltakoak izango dira, gaur eskuartean izango ditugun zenbakiak, jasoko ditugun iritziak eta aholkuak, eta goiatzaranak ekarriko dizkigun erreportajeak. 1.320 euro horixe da aurten Gipuzkoan kontsumitzaile bakoitzak gabonetan gastatuko duen diru kopurua, Espainiako kontsumitzaileen elkarteko inkesta baten arabera. Ez da kopuru makala. Gehiago gastatzen da gabonetan, ez da, normalean baino, zertan gastatzen duzu gehien? Jateko, arraina oso karistia da, bai, gaztir gehiena, janari, arropak eta bai. Bueno, egisa esan da, guk asko ez, Porque ontxe arte ibiliga ondiokan gure gurasuak urte asko hartu zeben eta asak jaten ditu, ontxe arte jan izen dugu, asak, osea que bueno, horren baino merkia horik, ez dago. Bueno, no demasiado, un poquito más, compras unos regalos y... Ez gehiegi, apur bat gehiago. Opari batzuk erosten ditut, baita urtean zehar jaten ez ditugun hainbat gauza, apur bat hobeto jateko. Pixkat gehiago ipintzen duzu, baina ez jendiak esaten don bezala. Eske gastatu dut, nire etxean adibidez, ez da olentzeroik itxen, ez da ezer itxen. Ez da erregaloik, ez da... Otordu berezi, bai, baina askotxo ez, ez pentsa, gurien ez da, zerbait gehiago hain noski, baina hola, bufa, azaltzen dien numeruak ez. Jan berezi horrepe, zea honetan, gabon inguru honetan be, gora behitzen dabe, orduan ez da berdina, otordu berdina iraianin edo inin, orduan, bai, pixka juten da hor. Euskal Kontsumitzaileen Alkarteko Markel Etxebarria izango da gaurko saioan zehar bide lagun izango dugunetako bat, eta berari gabonetako gastuen inguruan galdetu diogu. Gabonetan deskontrolatu egiten algara? Zergatik deskontrolatzen gara, bi arrazoi nagusi daude honen atzean. Alde batetik karga emozionala deitzen dioguna, eta beste alde batetik presio komertziala. Azkenean gabonetan gehiago gastatzera bultzatzen gaituzte, ezta? Beharrezko edo supuestamente beharrezkoak diren opariak, gure mahaia baita ere asko betetzeko behar hori, eta azken orduko erosketa txikiak, opariak baita ere. Eta bai, askotan kontrolik gabe egiten dugu gure gastua, ez dugu aurre konturik zehazten eta konturatzen garenerako gastu txiki asko betatzen ditugu gure hilabetean zehar, eta honek zer esan gura da, gastu handi bat sortzen dugula aldez aurretik ez dugulako planifikatu. Gipuzkoan beraz, aurten kontsumitzaile bakoitzak 1.320 euro gastatuko ditu gabonetan. Baina ez dago Euskal Herriko kopuru altuena inkesta beraren arabera, Bizkaian 1.628 euro gastatuko dituzte, eta Nafarroan 1.271. Araban Gipuzkoan baino gutxiago 1.205 euro kontsumitzaile bakoitzeko. Eta nola banatuko dira Gipuzkoako 1.320 euroak? Ia 128 elikadurara bideratuko da. Ia 122 jostailuetara, 120 pasatxo oparietara, 116 inguru aisialdira, 107,5 bestelako gastu batzuetara, eta 106 loteriara. Gabonak gurean ditugun seinaletako bat publizitatea iragarkiak izaten dira, eta horren inguruan ere galdetu diogu Markel Etxeberriari, horren inguruan eta prezioekin eta egiten diren abusuen inguruan. Adibidez, produktu bat beheratuta dagoela esatea, lehen komenta duguna, ez da? Black Fridayaren ajearekin gatoz eta beherapenak oraindik badaude, baina horretik prezioa pustu egin dute. Eta hemen gogoratu behar dugu, azken hilabeteko, azken 30 eguneko preziorik txikienari edo basuenari aplikatu behar zaiola deskontua, bale? Gero baita ere, beste abusu bat zehaztearren, elikagai freskoak, prezio egoera esageratua jasatzen dabela,
hau ez da abusu bat zehazki azkenean komentatzen dugun eskaintza eta eskariaren lege famatu hori aplikatzen dela eta nolabait egin aldabela, baina bueno, baita ere gu kontsumaldetik aditzan jarri behar dugu hau. Eta azkenik opari eta produktu teknologikoetan merkealdi faltzuak deritzogunak, ezta? Geroz eta gehiago erosten dugu espazio teknologikoetan, interneten, e-commerce ezberdinetan, sare sozialetan baita ere, eta hemen merkealdi faltzuak agertzen dira, nolabait merkealdi bat komunikatzen digute, eta gero ez da benetan erreala, ez da gura dugun produktuari esartzen, ezta? Hortaz, kontsumitzaileak egoera emozional batean daudela aprobetxatzen da maiz, eta horregatik prezioak konparatzea, eta lehen komenta duguna, ez da, aurreko asteetako prezioak begiratu izana, oso garrantzitsua da, nolabait abusu hauetan ez jaizteko. Azken unitateak edo gaur bakarrik, deskontu izugarriak, bezalako esloganak ikusten ditugu, lehen komenta duguna, gure sare sozialetan, baina baita gure herri edo gure auzotik pasatzen dugunean ere, eta mesua honekin zeharo argia da, ez da? Berehala erosi, mesedez. Kontsumitzaile zain aldetik berehala erosi. Eta ez da horrela, inondik inora. Ez da, gehienetan presio teknika komertzialak dira eta ez informazio objektu. Eta horregatik gure gomendioa zehatza da baita ere. Jasotzen ditugunean mezu hauek, lasai irakurri, lasai jaso, eta zehetasunak egiaztatu erosi aurretik. Ez erosi momentuan bertan eta nolabait zure buruari galdetu ea benetan behar dozuna, ez. Gabonekin batera Olentzero eta Mari Domingi ere etortzen zaizkigu eta horien zakuan toki nabarmena izaten dute jostailuek. Eta hain zuzen ere, urte sasoi honetan mugimendu handia izaten duen establezimendu mota batera joan da Goiatz Arana. Jostailu den da batera. Kaixo Gaione. Hola, kaixo, egunon. Trikitzen gaude, trikitze jostailu bendan, jostailu benda batentzako suposatzen dut gabonak goi denboraldia izango direla, ezta? Bai, ointxera, gure momenturik altuena, hori, eta gainera orain Olentzetotarako, gure kasuan, hemen Euskal Herrian bentsat, ez? Hemen erregetan egiten da, baina ezen beste. Gehiago erosten da Olentzerorentzako. Bai, dudarik gabe. Eta zuek noiz eta nola hasten zarete prestatzen Gabonen etorrerarako genero gehiago ekartzen, suposatzen dut egun hauetan ere oi baino langile gehiago egongo zaretela hemen dendan. Bai, bueno, materiala erosten, ze gauza berri dauden eta olako gauzak, uztailean hasten gara, uztailaren bukaeran, irailean. Hasten gara katalogo berriak, komertzialak ikusten, gauzak etortzen dira urriaren bukaeran, azaruan, oraintxe bertan daude gauza batzuk oraindik ez direnak iritsi, baina bai, guretzat denboraldia hasten da askoz lehenago. Eta gero bai, egoten gara guk 3 pertsonen artean 3 bazkide gara, eta bueno, eurek alde dutenian etortzen dira dendara ere, eta gero badugu beste pertsona bat gurekin lan egin zunak, garai honetan laguntzen diguna ere. Gaur bertan esaterako, abenduaren 12 da, eta goiz partean hemen sartu irtena ez da eten. Bai, bueno, egia da askok aprobetxatzen dutela umeak eskolan daudela, etortzeko, oparien bila etortzeko, eramateko, hitz egiteko, ez? Zatik askotan etorri izan dira, pasatu izan dira umeekin, eta papera egiten dugu, Olentzero hori eskatu, baina hor geratzen da. Eta gero etortzen dira ja erostera, edo finkatzera, edo... Eta noiz hasten gara, erosten gutxi gora bera? Hori pertsonen arabera. Badago, azarotik dabilena, begiratzen, jende asko begiratzen du, asko pentsatzen du, nori, zer nahi duen, zer dagoen berria, eta beste batzuk azkenengo egunean, azkenengo orduan. Gabonetarako egiten ditugun erosketen eta urtean zeharreko erosketen artean, ze ezberdintasun dago, esate baterako, jostailu berdinak erosten ditugu, ala beste mota bateko erosketak egiten dira. Orain Gabonetan erosten dira pieza importanteagoak, ez? Diru gehiagoak, izatea volumen gehiagokoak, ez? Baita ere, regalatzen dira asko etxeko maijokoak.
ez, Gabonetan etxean bat batean elkartzen gara pertsone desberdinekin, hori agian urte osoan ez geranak asko ikusten, eta nola etxean egoten garen, mai jokoak saltzen dira. Helduentzat edo adin guztientzat edo badira. Eta besterik, aurten esate baterako bereziki ondo saltzen dabilen zerbait edo arrakasta izaten dabilen zerbait? Guretzat, momentu honetan, trenak oso ondo saltzen dira. Guk badugu hemen tren bat eta umeak asko jolasten dute eta ikusten da erabiltzen dutela eta horrek laguntzen digu ere trena saltzen. Eta batez ere hori. Eta gero badaude puzleak beti saltzen dira, badaude adin guztietarako, eta betik puzleak Gabonetako opari bada. Eta gero, badago jendeak beren hortasuna ematea nahi dionak, liburuak saltzen dira, opari bat eta liburu bat, ez? Barrurako gauzak asko. Hori da. Negua da, eta... Kontuan hartzen da hori erosketak egiterako orduan. Eta prezioari, gutxixiago begiratzen diogu? Errexeago askatzen dugu Patrika? Bai, esango nuke baiet, zero... Bueno, neurri batian, Gehiago egiten da Gabonetarako hortaz. Hori da. Suposatzen dut saltoki handien, online plataformen mehatxua beti egongo dela, baina behar bada orain Gabonak direla eta jendeak erakusten du sentsibilitate gehiago tokiko komertzioarekiko? Nahiko nuke esatea baietz, baina ez dakit. Gu oso eskertuta gaude gure bezeroei, etortzen dienei, baloratzen dutenak hemen materiala egotea, batzea, paketeak egiten ditugu, gorde egiten ditugu, etxera eraman behar badira etxera eramaten diegu, edo zerbitzu hori den hori ematea, badago jendeak eskertzen duena, eta guk ere oso eskertuta gaude. Eta horrek gainera, balio berezi hartuko du egun hauetan, ez da, kontuan izanik, Gabonetako magia hori dela, pixka bat, bertatik bertarako tratu hori, gordeko dugu, alako egunetan, unetan ekarriko diguzu. Hori da, bai. Jaione, eskerrik asko. Zuei, etortzeagatik eta nahi duzune arte. Gabonetako otorduetan eta janedanetan jarriko dugu orain fokua. Eroskik egindako txosten batean arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan 27% handituko da Eguberrietan elikagaietan egindako gastua. Eta abenduan elikagaietan gastatuko dugun 46% Eguberrietako produktuetan izango da. Eta hori guztia ikusita, elikagaietan aurrezteko aholkuak ere eskatu dizkiogu Euskal Kontsumitzaileen Elkarteko Markel Etxebarriari. Gogoratu, aste bakoitzean, produktu batzuk geroz eta garestiago daudela Gabonak helduala, ezta? Gero baita ere, eta hau oso garrantzitsua da, konparatu salmenta unitatean. Hau da, kilogramoa edo litroa. Ez soilik presioa. Askotan azken presioan fijatzen gara, eta hau zilegi da, baina salmenta unitatean nolabait fijatu behar gara gehiago produktu horren presio erreala nolabait jakiteko, ezta? Eta bukatzeko, garai hauetan hain famatuak ez diren produktuak aukeratu. Askotan, normala da, ez da, langostinoak eta honelako produktu zehatzak erosten doguz. Tradizio atal bat baita ere dago hemen eta normala da, nolabait, baina bilatu alditu baita ere beste elikagai batzuk, gure mailan egon aldirenak, ez direla ingarestiak eta oso gozo daudenak baita ere. Abenduaren 22 egun seinalatua izaten da askorentzat Gabonetako loteriaren sari potoloa banatzen den eguna hain zuzen ere, eta potoloa horretan egiten dugun gastua. Estatuko loteriak eta apustuak erakundeak emandako datuen arabera, 195 milioi euro gastatuko ditugu Euskal Autonomia Erkidegoko saltokietan Gabonetako loterian, pertsona bakoitzeko 97 euro pasatxo. Bueno, baina ze, 97 pertsona batek bakoitzeko? Hori da? Egiz esan, desente pentsatze jat, baina normala itxe jat, porque inguruan ikusitxa eta nik uste hori gastatzen dela. Loteria bai, gainera neu saltzen egon, aizoin ja jubileutan hau, baina hori bai. Hori bada erosten dut, baina hemen herrixan esaten dut. Bestela, hemen saltzen dantokitzen bai. Jokatzen dugu, ez asko, baina 5 edo 6 Gabonetako loteria beti hartzen ditugu. Nik 200 euro. Bai,
repartitu lagunekin, eta aldatzen, batzuk niri eta nik berai. Adibidez, tabernan, hemen baldin baza egunero, hemengo hartzen dozu, besti hartzen dozu, fruterixakoa eguneto juten za, hartu ingot. Eta sume izige, bai, 87, asko segeixo. Bai, eta esperantzia tokauko alabet beti, baina ez da tokatzen. Ni bentsatu urtean ziar ez jokatzen. Eta, batan eskuzuekin ez, baten lanekua ala, eta arek emondo ez da lanekua, eta ni behai emongo zatrukian beste bat, edo alkarren artian beste bat edoziku, eta, behin ikustut ilusio puntu hori ez behar esan da, beti, bertokatzeak unda, katxondeo pixkatori ebilita, baina isa da, tonto diru agoten da. Argi dagoena da, gehiago edo gutxiago, baina Gabonek izaten dutela inpaktua gure poltsikoetan, eta inpaktu hori gutxitzeko edo aliketa txikiena izateko hainbat aholku ere eman dizkigu Markel Etxebarriak. Lehenengo gomendioa gastuak planifikatzea, batetik erosketen zerrenda eginda, eta bestetik aurrekontua zehaztuta. Bigarren aholkua gardentasuna bilatzea. Nola? Prezioak alderatuz, erosketen baldintzak irakurrita, eta honegiak diruditen eskaintzekin mesfidatiak izan da. Eta hirugarren aholkua kontsumitzaile moduan ditugun eskubideak ezagutzea. Oso basikoa dirudi, baina askotan ez dugu kontsumitzaile garen aldetik gure eskubideak ezagutzen. Adibidez, erosten dugu guztiaren bermeak 3 urtekoa da. Nolabait 3 urteko bermea dekogu, gure erosten dugun produktu ororentzat, ezta? Baita ere itzulketa politikak argi azaldu behar dira bai web orrialdean eta bai fisikoan erosten dugunean. Eta azkenik oso garrantzitsua da gogoratzea online erositako guztia 14 egunetan itzuli dezakegula azalpenik eman gabe. Etxean, familian egoteko egunak izaten dira askorentzat Gabonak, baina gero eta ohikoagoa da, oporregun horiek aprobetxatzea bidaiatzeko. Antzolan adibidez, badute horretarako ohiturarik? Inoiz pentsatu alduzu, Gabonak iritsi eta kanpora alde egitea oporrak egiteko aprobetxatzea? Bai. Eta egin duzu? Ez, porque lanian gare. Eta oporrak ez dauku. No tenemos, quedamos en casa entre... Ez, etxean geratzen gara umeekin. Batzutan Errumaniako lagunak etortzen dira. Espero dezagun umeak apur bat azten direnean geuara joatea. Ez, nuguk ez, baina nire familia nire nahiak eta joten dira, badakite. Ez nuguk ez. Gu juten ga, egun seinal hauetan buelta gutxen ga. Baina bai egisa da, oportxo txikitxo batzuk itxen ditxula, baina netako momentuz bintzat familixan egun horrek ospatzean boni gustatzen gatu. Aurreko urtean Londresa joan ginen, neskia eta lagunak, baina bestela ez, familixeekin betik hemen itxen du. Baina egun gorriak hemen beti? Bai. Eta lehen jostailu denda batean egon den moduan, bidai agentzia batean ere ibili da Galdezka Goiatzarana. Maite Caballero, Bergarako Alkon bidaietako arduraduna, kaixo. Bai, egunon. Gabonak gain gainean ditugu, zer moduzko sasoia izaten da gaur egun bidai agentzia batetarako? Bueno, nik uste egunetik egunea obio izaten dela. Jendia gehiago animatzen da, familiak ere, eta aldatzen nahi da sasoi hau, eta obeo digu. Garai batean etzen olakorik ez da? Danak etxian, familiakin, eta oain jende asko kanpora. Baina familia guztiak osorik. Pentsatu ere ez da, Maite, suposatzen dut garai batean horrelakorik izan zitekeenik. Ez. Leheno danazan etxian egitea, etzan kalera irtetzen gauian, oindan aldatzen nahi da. Eta bideiak bai. Eta orduan, oain, jende asko ateratzen da Gabonetan. Baina esan duzu familian. Familia asko, bai. Leheno etzan pentsatu ere egiten etxetikan kanpo ospatzia egun hauek. Baina orain jende asko joaten da, familia osoa gaitona amonak, amak, umiak, danak batera, eta, bai. Hortaz, elkarrekin Gabonak ospatzera, baina beste non baiten. Beste non baiten, euskia topatzen, eta, errez egiten egun hauek denentzako. Zer topatzen dugu, eguzkia ipatu duzu, bai? Eguzki bila joaten gara? Bai, eguzki bila, Kanariasea, gehien bat zatikan da, destino bat, erreza joateko,
helduak joateko, umiak joateko, danak joateko, eta bai. Kanariak izaten dira destino eder bat. Negu-neguko giroa duten iparraldeko herrialde horiek eta ez dute erakargarritasunik? Ez, asko ez. Bai egia da, aurten 26-tik 30-era jende asko joan dela hiriburuetara, Europaldea. Baina ikustea pixkat merkadillos navideños eta jende asko joan da hola. Baina hor familiak ez, hor bikoteak eta hola. Horre beste bezero mota bat izaten da orduan. Bikoteak, gazteagoak, lagun artean akaso. Hori da, 26-tik 30-era, egun fuertiak hemen utzita, gero joan dira bai. Hori da, ez da aipatu duzu egun fuerteak, Eguberriak, Urtezar, Urteberri, horiek oraindik ere hemen ospatzen ditugu, ala familiak kanpora joaten diren kasuetan, kanpoan ere ematen dituzte berdin egun horiek. Familian joaten dienak, kanpoan egiten dute, baino Urtezarrak gehiago oraindikan. Urtezarra diozu kanpoan, errazago Eguberri eguna baino. Hori da, oraindikan Eguberria eta Gabon gaua etxean egiten da gehiago. Eta jendia hasten da Urtezarretan irtetzen. 24-25 ohiturei hortaz zeusten diegu oraindik ere. Bai, pitxin bat bai. Aldatzen nahi da, baina oraindikan bai. Eta gutxi gora bera, bataz beste, zenbat egun ematen ditugu kanpoan? Hiriburua balima da, 4 bat. Eta Kanarias balima da, 7-10. 7-10, oporraldi majoa egitera iritsi gaitezke hortaz. Eta zenbat diru gastatzera llegatu gaitezke? Asko. Gabonetan asko, zatikan daia abuztua bezala. Temporada alta eta desente. Preziotan hortaz, antzera jarrita dagoia. Bai. Suposatzen dut, destinoaren arabere ere izango dela. Inkluso gehiago ere. Segunetan ora, garestiago ere, garai horretan bidaiatzea. Eta jendearentzako, udako oporraldiak jarraitzen du lehentasuna izaten, ala geroz pixu gehiago hartzen ari dira Gabonetako oporrak? Ez, oraindikan abuztuko oporrak izaten dira handienak. Bigarren oporraldi moduko bat izango litzateke Gabonetakoa, bigarren, hirugarren? Hori da, baina nik ustet hori ja aitona monak eta lagunduta ordaintzen. Izaten da familia eta orduan, bueno. Eta askotan aitona monek egiten dute hor alegina, baita ekonomikoa ere. Bai, nik uste bai. Eta noiztik hasten gara, Gabonetarako oporrak erreserbatzen, begiratzen? Aste santu nostian, ia hasten gara. Aurten lekurik aukeratuenak zeintzu izan dira? Izan dira, Kanarias esan dugun bezala, Egiptora de joan da jendia, Egiptora de joan da, eta gero izan dugu Praga, Paris, Alsazia, toki horiek izan dira. Eta pixka bat lekua bera kontuan izanik, ekonomikoki, zenbat kostatzen den kontuan izanik, bada lekuren batek Gabonetan joateko berezikia proposa izan daitekeenik? Planen bat? Naiz eta oso garestia izan, Laponia aldea oso polita da joatea. Oso polita da. Zatik handago pentsauta Gabonetan, familian joateko, baina umiekin. Polita, oso polita. Maite Caballero, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Erosketa poltsak bakarrik ez, gure hainbat herrire eraldatu egiten dira Gabon sasoian. Besteak beste, Gabonetako argiekin. Eta aurten ere, hainbat udalek bideratu dute dirua horiek jartzera. Mapan ikusten duzue, Gabonetako argiak jarri dituzten udalek zenbateko aurrekontua bideratu duten aurten horretara. Esan kasu guztietan beza aurrekontuaren barruan dagoela. Hala, Arrasaten ia 60.000 euro bideratu dituzte Gabonetako argietara aurten, horietako 10.000 aldundiaren laguntza baten bidez. Bergaran, 23.500 euro pasa jarri dituzte Gabonetako argietarako. Oñatin, 17.000 euro, Aretxabaletan 15.000, Antzuolan 5.000, eta Eskoriatzan 2.800 euro. Elgetan ere apaintzen dute udaletxea, baina ez dute horretarako aparteko diru partidarik bideratzen. Eta urte sasoi honetako klasikoetako bat erakusleio lehiaketak dira. Aurten Bailarako 5 herritan egingo dituzte. Arrasaten, Bergaran, Oñatin, Aretxabaletan eta lehenengo aldiz baita Antzuolan ere. Herritarrei, ze iruditzen zaie gastu hori? Nik uste herrizan uten dabela bizipoza, egizia da pixkat bebai daukala horrez, kontsumoakin, eta, baina segun ze argi dian, zelan pizten dian, egunez karrautakoa,
badarela alternatiba geixegi gaztau barik piztu aldianak eta herrisei bizitzasun bat emute jauenak, herriko komertzioetako pixkat ez, gerturatzeko horretar eta ezain beste internetez erosi eta benga. Eta bueno, aurten, bai, eskaparatien hori, uste du lehenengo aldizia dela, itxen da bena. Eta bueno, puskate beti anima huitzen dau. Oso garestia da eta asko gastatzen dan horrek gauzak. Iluminazioa eta hemen ez, baina Zumarran eta Urritxun, diru pila. Argiak eta ondo iruditzen zait, porque umia dar eta umiei ilusio hori ere ezin zaiek endu. Nere ustez, Eta bueno, konkurso, ondo. Bueno, pasatzen za eta beste gauza bat dao, bai. Hori ondo iruditzen zait, bintzat kutsu hori ematea eukitzea herrisak. Antzulan, oin arte ez duki sensibilidade hori, baina oin badirudi oingo honetan pixkat, baina antzulan desde luego ez dio antzeik emoten. Esan Gabonetako argietara edo erakusleio lehiaketetara dirua bideratu edo ez, udal guztiek antolatzen dituztela Gabonetara begirako ekintzak eta egitarauak. Goienaren agendan izango duzue horien berri. Zoriontasunarekin, goxotasunarekin, familian egotearekin lotzen dira Gabonak, baina guztiok berdin bizi alditugu. Ilusioa, porque, bilobak badauzkat, eta, ero haitxikan animatzen naiz gehitxu hau. Bai, gustora hartzen ditut. Gabonak ez dela gustatzen. Ez oso triste dago. Haitxa falta da eta jendea triste dago. Ez tristatuna eta ez posa. Bueno, yo bien vivo. Bien, ilusio. Nik ondo bizi ditut ilusioarekin, umeekin, haiek pozik badaude ni gehiago. Bai, ume txikisekin azkenen beste ilusinotxo batekin, bizi da. Postasuneko izan beharko litzateke, azken finean, nik ez daudan kristagoan izelako eta Jesusen jaiotza ospatzen degulako. Baina azken urteetan bintzak gure etxean niko tristiek izaten dira. Ilusinua, azkenean familiak eta juntatzen ga, eta beti izaten da urtero egun politx bat ospatzeko, eta hori, familiakin eta. Baina iruditzen zaizu gaur egun badagoela nolabaiteko presio bat, gustora, pozik egon behar izateko edo ala azaldu behar izateko behintzat? Bai, hori bai, Ni desde luego intentatzen dotez jaustia horretan. Garai hontan da nik uste dut gizarte hontan emoten dela egunero izan bidala hola. Ez bakarrik honetan, ez? Oin sare soziala diala, interneta dela eta hain eskura da hortan emoten da beti dana ondo eta pozik eta eskaparate bat izan bidala. Presioa? Ez dut presioa honik. Jendia gustora agartzen da bela oporra dielako, baina ostintzian. Ez presiorik ez. Entzun dugu zenbait kasutan Gabonak ez direla modu zoriontsuan bizi eta Nagore Aranburu psikologoaren arabera normal ere bada hori. Gainera, Aranburuk hainbat aholku eman dizkigu Gabonetan erosoago sentitzeko. Gabonak die urteko sasoi nahiko berezi bat, nahiko sensiblia. Momentu vital konkretu baten harrapaguko gaitu aurten Gabonak. Igual kaso batzuetan baten batez dago, hildalako, edo gaixo dago, edo gurasoak banatu die, edo baten bat lanbari geratu da, hor nabil falta dan horri begira, eta momentu horietan, elkartzen garenean normalian, utxune horiek nabarmendu egiten die. Gero beste kasu batzuetan, harremanak tensuak badie, ja aldez aurretik, jan kontuaz, edari kontuaz, hor, arrisku batzuk, edo esteso batzuk egin ezkero, batzutan, leherketa batzuk edo estando batzuk begon aldiet, orduan momentu sensiblea da bebai, bakoitzak bere lekua mantendu daizen, eta hor, ia, danon artien oreka bat mantentzen dugun. Bebai, dago postasuna, eta alaitasuna, hemen gaoz, biziri gaoz, kapazak gara, aldugu, momentua konpartidu, eta danok daukagu irrika hori bebai. Baina irrika horretaz gain, beldurra, tentsioa, hori guztia egotea ere oso normala da. Azteko esango nuke danontzako religio konkretu baten sinizdunak izan, ala ez, danok urte bat bukatzen dugu,
Eta orduan usteot, eta urte bat hasi, eta danontzako oso momentu politia izan aldala, errepaso bat itziko, ez? Urte honek niri zer ekarri nau. Eta urte berri honi zer eskatuko neutzen, ez? Eta gero bestalde norberari bebai, galdetu, zer nahiko nukenik aldatu? Aldatu norberak ez, bere baitan. Igual urren urtera begira ez do nahi izan hain zorrotza, edo nahi ditut mugak ipini hobeto, edo nahi do nire buruantzako denbora gehiago hartu, ez? Hori, ritualtxo hori, edo momentu hori hartzea ustote oso interesantia dela danontzat. Eta gero, askarietara, jatorduetara, kanpoko ekintza sozialetara, jun orduko norberan buruakin bebai, bakarrizketatxo bat euki. Eta esan, bueno, jungo naz baskari honetara, eta zeren gogoz nago, zer behar dut. Pues igual postrean ostian pixka bat egon eta ja erretirauko naz. Zuztot, importantia dela kontaktu eta erretirada hau, norberan buruaz negoziatzia. Eta disfrutau, esaten eban, azkenian hemen gauzelako, eta badaukagu zelako seguramente gauza asko ospatzeko, urtiari begiratzen mutzet, begira hau lortu dut, hau ondo urtea edo harreman berri hau sortu dut, edo, lako gauzak ospatzeko hor dagoz, edo hemen danon artean elkarrekin gauz. Hementxe bukatuko dugu gure gaurko programa Gabonei eskaini diegun programa. Gabonak gehiago edo gutxiago gustatu, oporregunak baditu behintzat, aprobetxatu eta 2026 hasiera ona izan dezazuela. Datorren urtera arte.